Kaixo, ni Yasmin naiz. Duela urtebete baino gehiago, bidaia bat hasi nintzen nire etxetik Marseillan eta Euskal Herrira iritsi nintzen. Bai, bat-bateko maitemindua. Bueno, historia hori ezagutzen duzuela, ezta? Hori bai, gauza berriak ari dira loratzen Nafarroan, eta ezin genuen geratu ikusi gabe. Argi geratu da, jarraituko dugu Nafarroako bide eta errepidetan. Gaurkoan, nora goaz? Kaixo Yasmin, Nafarroa osoa bizitatu ondoren, gaurkoan Iruñerrian geratuko gara, hiriburuan. Iruñerria 28 udalerrik osatzen dute, eta guk Berriozar bizitatu ondoren, Iruñan bukatuko dugu eguna. Murgildu gurekin Nafarroako bigarren denboraldian. Iritsi da momentua. Bagatoz, bueltan gaude, heldu gara. Edo bueno, esan nahi duzuen moduan, baina Nafarroagiren furgoneta gasolina jarri dugu eta bidean aurkituko gaituzue berriz. Venga, guazen! Kaixo Irati. Kaixo, Zemuz? ongi. Ongi, hemen Bai. gustora. Bai, oso. Non gaude? Bueno, Berriozarko herrizarrean gaude. Berriozarrek bi parte dauzka, herrizarra, mentxe pagaudela. Bai. Eta gero berriagoa dena, Orbeian geratzen dena, eta biztanle gehien bizi den tokia. Bai, ezta? Bai. Zen ibizi naiz errotxapean ondoen eta ezagutzen dut bai zati berria edo, baina zati hori ze polita. Bai, egia esan bai, oso polita da. Hemen goian pasaitugu ordu pila bat, jai egunak. Jai eta eguna, denetarik. hemen jaiak egiten dire. Bai, eta oso polita gainera. Eta hortaz gain, Berriozarren bat dago baita ere sokatira talde bat, ezta? Bai, hala Eta da, zu, barnean. hori da. Aber, konta idazu pixka talde hori, noiztik ezakit zaudezu... Bueno, Berriozarren, izeba hasi zen duela urte pila bat, eta niri sortu zitzaidan grin hori, ez? Sokan ibiltzeko, herrikiroletan ibiltzeko. Bai. Soka Berriozarren beti egon da oso errotua, eta orduan erabaki nuen sartzea taldean, orain dela 10 urte txikitan, eta Bai. ja handiekin duela 5 urte gutxi gora bera, eta hortxe gaude. Berez, sokatira ni, ailegatu nintzen Euskal Herrian, berari 3 urte eta nekien zer zen lehenago, sokatira nola saltzen duzu kirol berezi hori ez dakiten entzat? Zaila, baina, ez dakit, bada kirol bat, zeinetan bai neskak bai mutilak ibiltzen garen, oso garrantzitsua iruditzen zaidana, eta normalean 8 kirolari ibiltzen gara alde batean eta beste 8 bestean, batzuetan neskak, beste batzuetan mutilak eta beste batzuetan mixtoa. Bai. Pixu baten barnean sartu behar zara, kirolari guztiak pixu berean sartu behar dira, Bai. eta hortik azpiti edozein pixu eman dezakezu, eta tiratzezu bata bestean kontra, eta hortxe ibiltzen gara. Eta bain zaudete txapelketan, ez? Okerezpa naiz, hasiko gara gutxi barru, Nafarroako txapelketa. Bai, hala da. Hasiko gara hemendik aste batera edo Nafarroako 4 bider laukoan, bertan 4 lauren aurka ibiltzen dira, eta hortxe egongo gara. Nola ikusten duzu zori burua, prest? Bueno, bagoaz gutxinaka, baino bai, gutxinaka lan politari egiten ari gara, ze taldekide berri asko dauzkagu, eta orduan bagoaz. Erraten dute sokatira ez dakit, igual ez dela erakargarria gazteentzat, ze kirol zaila da, azken fine, dietak ez, errespetatzen behar dire, baita ere, eta bestaletik igual badu itxura, zahartxo bat edo, zuk nola ikusten duzu hori? Bai, azkenean, jendeak edolotzen duela urte askotako kirol horrekin ez, baino egia da gaur egun daudela gazte nahiko, eta geroz eta gehiago ze ateratzen ari da, 21 urte zazpiko taldea eta bar, baino, normalean zaila izaten da, hori esaten duzunagatik, dietak mantendu behar dira batzuetan, beste batzuetan ez dugu kasurik egiten, eta bereziki igual parranda egunak batzuetan galtzen ditugu, edo, baina, gero amaitzean, denboraldi amaitzean, kriston parrandak egiten ditugu. Dira baita ere desente, ezta? Hori da. Ez dakit, zer izanen litzake gehien gustuko duzuna eta gutxien gustuko duzuna kirolatik? Bueno, sokak gauza asko eman eta kendu izkit, baina eman bereziki taldeen harremana, guztion harremana, eta neskak eta mutilak batera ibili ahal izatea, kirol
gutxik esan dezakete Bai. hori. Eta kendu, askotan igual lagunekin jaiogun batean ateratzea, Bai. edo bai, olako gauzatxoak. Zu mistoan ibiltzen zara? Bai, hortxe ibiltzen gara. Nolakoa da? Ba, 8koan ibiltzen dira 8, bueno, 4 neska eta 4 mutil, eta 4koan aldiz 2 neska eta 2 mutil. Bai. Eta, bueno, guri gehien gustatzen zaigun disiplina da, mistoa normalean, ze oso berezia da guretzako, bereziki azken urte hauetan. Nolako da orain gaur egun ez dakit maila Nafarroan sokatira nahiko altua, joan da hobetzen eta igotzen urteekin edo... Hasi zirenean, zeuden talde oso onak, azken finean hasieran denek egoera berdinan hasten zuten, baino egia da urteekin ere lagundu izan dutela materialek, Bai. zapatilek, fajek, lagundu izan dute pila bat, eta jendeak ere ezagutu joan denez, eta munduan zeharri izan denez, asko hobetu da, eta hemen Nafarroan baitugu talde oso onak, eta gutxinaka besteak ere ikasten doaz. Zer, joren gara probatzera, ni urduri, baina ez dakit probatuko dugu pixkat ez da? Bai. Venga. Behatzakoz lehioa bero Gaur inoiz ez da gero Bigara zutabe bat bierro Baina, ya está, hemen gaude, aigatu gara, jantzi gara. Bai. A ber, konta idazu, kamiseta hori, zer du hemen? Bueno, kamisetako eduko hemen goma bat, Bai. eta bada zirristatzeko, ze justo soka pasatzen da alde honetatikan. Orduan laguntzen du zirristatzen. Ados. Gainera hauek oso irristakorrak dira, orduan pixkat hortarako. Ze hori gabe kriston mina, ez? Bai. Baina, honekin ere askotan, Baita ere? sartu egiten baldin bada, bai. Erabiltzen duzu beste material bat? Lehiaketetan edo? Bueno, magnesio eskuentzako, batzuk hartzen dute beste batzuk ez, hori nahien arabera, gero gerrikoa. Hau, a ber? Gerrikoa badela pixkat, Kolokatzeko hori ongi- kolokatzeko soka hemen, Aha, eta gehien bat bizkarra ere babesteko. bai. Eta gero zapatilak badituztela, jartzen diogula kautxoa. Ah, bale. Eta orduan laguntzen dute gometan horren beste zirristatzea. Eta honekin prest. Nekin prest. Eta hemen daukagu soka, pixua, Hori da. eta ez? Zatiatzeko prest. Aurrera, venga. Geratu ezin gaur kantuan nauzu Zara naiz gara Ikusi dugu, Berriozarrek bi alde ditula, alde zaharra eta parte berria. Iratirekin kiroldegian tiratu dugu, hola dioten sokatirakoek. Orain, Berriozarko bertze txoko batean geratu gara Itziarrekin, baina gaiak guztiz aldatuko dugu. Giltzapean bildu duzu ahotsa Kaixo Itziar, Apa gaixo, mi zer moduz? ongi eta zu? Ongi ere, bai, hementxe. Hemen non zure herrian, ez da? Nire herrian Berriozarren, hau bai. Berriozarren. Tokiurik politena munduan. Ai, bueno, a ber, hori esaten duzu guztiek. Bueno. Baina berez duara 3 egun ez zeuden, ez? Ez duera 3 egun Berriozarretik hainbat eta hainbat kilometrotara. Nondik? Saharako errefuxiatuen kanpalekuetan ibili naiz. A ber, konta idazu, nolatan da hori? Aspaldidanik Berriozarrek badu Sahararen herriarekin nahiko erlazio, Bai. eta, bueno, engainatu egin ninduten Zaragaz gozako kuadrilla batek, esgentzean, bagoaz Saharara, lanterapia eta fisioterapia elkarte batekin, Bai. hango txiki batzuekin lan egitera. Eta, bueno, ara joan ginen aste santu osoa Saharara eta bero pixka bat hartzera gure Bero gorputzetan. asko igual, ez? Bai, nahikoa, egia esateko, bai, 35 gradu inguru, eta gero bai gau artean nahiko hotz ere bai. Bai. Eta, bueno, temperatura aldaketa ez da soilik hori, osea, etzori zindora 3 egun, eta Bai. oraindik ari zara digeritzen Bai, esperientzia bai. osoa. Bai. Konta idazu, nola zer gertatu zen? Saharako kanpalekuetan egondakoan nintzen aurretikan, baina egia da pandemia garaia eta gerra bat ere hasi dute Bai. erdi alde honetan,
eta aldaketa handia ikusi dugu, nabari dugu. Nekatuta ikusi ditugu hango pertsonak, nahiko haserre, baino ere animoz ere nahiko apal. Eta hori ere aurreko urteetan ez zaigu inoiz ere pasa. Han beti da zeuden gogotsu, soluzio baten zai, eta urtengo sentsazio bai izan du da nahiko apaltasuna, nekea, desesperazioa, gozea handia pasa izan dute COVID-aren egoerarekin, eta bueno, ere ara joan eta etortzen ginen hainbat elkarte, bertan bera geratu izan zen bidaiatzeko aukera hori, eta hori ere asko sufritu izan dute. Aipatuzu elkarte batekin joan zinera, okeraz banaiz ez da Berriozarkoa, ez da? Ez da Berriozarkoa. Berriozarren badugu Sahararen aldeko talde bat, baina egia da momentu honetan bidaia egin dut Lefrig elkartearekin. Eta Lefrig elkarteak baditu hainbat proiektu, eta proiektu horietako bat da Talja proiektua dela ume txikiei eta behar bereziak dituzten umei begirada bat botatzen dion proiektu txiki hori, elkartea oso txikia da. Sahararrek sortu eta Sahararrek aurrera eramate duten elkarte bat da, baina bai engainatzen gaituzten, inguruan gaituzten lagunoi, formakuntza espezialitate hau dugun pertsonak beraiekin joaten alizateko. Momentu honetan lan egiten dugu Boldan, badela eskola bat kanpaleku guztietatik kanpo, eta ere Bojador da kanpaleku bat, baina proiektuak hartu nahiko luke aukera kanpaleku guztietara iristeko, azkenean ere beste kanpalekuetako ume txikiak ere badaudelako, eta behar bereziak dituzten umeak ere badaudelako, eta haien familiekin lan egiteko aukera ere izan ahal izateko. Ali honetan zu joan zinen, baina okerez banaiz Nafarrotik baita ere ematen zaie okera aurra hauei etortzeko ona, ez da? Bai, hori da. 1980 eta 80. hamarkada horretan hasi zen oporraldiak bakean estatu mailan eta Nafarroan ere etorri izan dira hainbat eta hainbat urtetan ume pilo baten. Berriozarrera urte batean inkluso 7 ume iritsi izan ziren, eta orain bagaude hori pixka bat familia gehiagoren eskean edo norbait gehiago animatzeko eskaera horretan, ez? Ume txiki horiei aukera emateko udara hobeago bat pasatzeko, ona eta beste hainbat tokitara etortzen dira. Orduan, hemen Nafarroan Anas elkarteak egiten du oporraldiak bakean programa, eta normalean egiten da bi hilabeteetako egonaldia gurean. Horai arte, aipatu duzu pixkat lan atletik nola izan zen esperientzia, baina zuk ere pertsonalki bizi izan zenuen, esperientzia hori Berriozarko herritar bezala, Europako herritar bezala, nola bizi izan duzu? Pixkat ume txiki baten begirada horrekin, ez? Azkenean iristen zara leku batera non ni joandakoa nintzen, baina iristen zarenero beti ematen du leku berri batera zoazela, ez? Asko aldatu dira kanpalekuak, adibidez Tindufeko, kanpalekuak daude Tindufen ondoan, Tinduf da Argeliako hiri bat, eta Tinduf asko handitu egin da, eta kanpalekuetako jendea haunitz egin duena da Tinduferako ies hori, ez? Eta horrek suposatu egin duena da kanpalekuetako egoera badela askoz ere tristeagoa, geroz eta etxe gehiago ikusten dira pixka bat ustuago edo, eta joan nintzen azken aldia izan duzen 2017an, eta orduan hasiak ziren proiektua non kanpaleku guztietara elektrizitatea eramateko, adibidez. Eta momentu honetan kanpaleku gehienetan badago elektrizitatea, baino bizi kondizioa alde batetik hobetu da, baina beste aldetik, lehen komentatu dugun hori, tristura askoz ere handiagoa da, geroz eta desesperazio handiagoa dago, eta orduan bada pixkat bi begirada horietan gertatu daiteken ezin egon hori, ez, sortzen da barrenean. Berez aipatu duzu gerra hasi zen duela gutxi, gehi koronavirusa, egoera horrokorren okertu zen, zukusten Nafarroa mailan kontzientizatua garela herritarrok horretaz? Ez. Gainera, aukera izan dut beste pertsona batzuekin joateko, non batzuk bazekiten zertzen Sahara, non zegoen Sahara, eta beste batzuk bazekiten agindoaz dela, non baitera, egitera hori da. Eta orduan, aukera izan dut ere,
refleksio horiek egiteko aukera, non haiek komentatzen zuten, noizbait ikasi genuen Sahara izan duzela Espainiako kolonia bat, baino inork ez daki, edo guzti sartuta zaude gai honetan, edo inork ez daki zer den Sahara, edo non dagoen Sahara, denok entzuten dugu Ukrainiako gerra, baino inork ere ez du entzuten Saharako gerra, azkenean isilduarazitako gerra bat dela, izan du delakoz, Marokok duen boterea dela eta azken aldian ere Espainiako presidenteak egindako negoziazio eta aparte, non ikusi den badagoela kontra egiteko botere txiki bat, baino isildu egiten da gaia guztiz, eta ez dute jendeak Sahara eta Saharan gertatzen dena ezagutzerik nahi, ez? Bai. Orduan lana duzu oraindik alde batetik kontzientizatzeko eta bestaletik zuek pertsonalki digeritzeko hori guztia. Lana badago, proiektuare aurrera egin ahal izateko, egunez egun landu egin behar da, umeak ere oporraldiak bakean etorri ahal izateko prestakuntza txiki bat egin behar da, eta gero pertsonalki ere bizizandako guztia digeritu ahal izateko, eta ere digeritzeaz gain forma pixka bat eman ahal izateko, edo jakiteko ere zein izan daitekeen urrengo pausoa Sahararen egoerari entzutera emateko aukera hori izateko, lana dugu, eta eskerrak ere zuei aukera honengatikan. Esker zuri Itziar. Zerk egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak, zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu baina kiretxa, jasan ezina da, bakarrik zaude. Kotxe hartu dugu eta orain Aldezarera goaz, baina kontuz, Atarrabian bizi den arrosariko batekin geratu gara. Zama du izena eta bera bai artista hutsa da. Zure zauria. Kaixo Zama. Haupa. Zer moduz? Ongi. Hemen lanean. Bai, beti bezala. Bai, non gaude hemen? Iruñako Gaztelu plazan, Kaseltatu estudioan, Iruñako bihotzan berez. Bai, osea bihotz-bihotzan, zertroan. De hecho oso ezaguna da, estudio hori. Bai, nik esango nuke, Iruñeko igual ezagunetako bat. Ondo. Azkenean daukagun lekua ere asko laguntzen gaitu horretan, baina batez ere lanak laguntzen gaitu. Eta historia, azken finean, hau izan da lehen da bizikoetako bat, ez? Ez, 10 urtetik ona estudio pila bat sortu dira. Begira. Bai, lehen igual betianik Aldezarren izan dira estudioak, 3-4 zeuden, eta gero horretik pasazien igual 10 bat izatera, hauz ezberdinetan, eta baina orain 50 inguru daude Iruñerrian. Orain dago boom bat, ez? Bai, pilo bat arezia. Batez konfinamenduen ondoren jendeak lan eskaintzan dia zegoen. Bai, orain pixka bat apaltzen ari da, nabaritzea jendeak beste plan batzuk dituela, baina konfinamenduan nabaritu dintzen. Eta nola azaltzen da hori, konfinamenduen jendeari sortu zitzaion, ez dakit, gogoa, ez? Ez dakit, igual, beldurragatik momentuan jendeak esatituena egin beharrekoak egin behar ditut, hori pendientenekan edo egiten ez baldin badut ez dut inoiz egingo. Eta orain pertsonalki zu noiz hasi zinen mundu honetan? Ni, betianik margotu izan dut, eta diseinuarekin erlazio zeukaten oso guztitan, abila izan naiz, gustora ibiltzen nintzen. Tatuatzen 8 bat inguru gola namatzat. Hasi nintzen Aldezarreko beste estudio baten, itxizun, da urte-bete egon nintzen Barainainen. Eta oin dela 3 urte terdi gutxora era, ia 4, montatu genuen Gaztelu plazako estudioa, neneska eta biok, da oso kontent hemen, landaran, osik. Gelitzu gabe, ez da? Bai. Eta denetarik egiten duzue? Bai, estilo guztiak lantzen ditugu, batez ere neotradizionala bai dela igual estudio honetako nabarmenena edo ezagunena, koloretsua, arreta hitzen tatuaje horietakoa. Bai, eta hemen ikusten dut paretan euskal mitologiaren figura edo simbolo asko, ez da? Bai, pilo bat. Ze gustuko duzu? Oso gustuko dut, oso pagano naiz. Bai? Bai, paganismo batez ere, eta gero euskal kulturarekin azkenean tematika, tatuajen tematika ere
kutsu askotan sartea mitologia, bai grekoa, bai egipziarra, eta guk hain kultura aberatsa eta anitza izan da, nola ez ditugu, ez? Azalean eramango gure jainkosak edo gure kultura, ez dakit, sustatu eta bermatzen dituzten irudiak. Eta jendeak eskatzen du? Pilo bat, bueno, pareta ikusi den baldin baduzu, azkenean sorgin pila bat dauzke, gero animali pila bat, ortxo, dana gehiengoa euskal kulturarekin edo bikingoarekin oso harreman fina daukate, bata igual amatasunean dago oinarrituta eta bestea aitatasunean, orduan dira egin eta jan bezalakoa, ez? Azkenean Odin da denaren aldita eta Mari da guztiaren ama, orduan oso parekia dira. Aipatu duzu lehenago, ez dakit, igual duela urte batzuk ez zen nahi infamatua, baina batean eta pandemiak lagundu zuen, ez? Areagotu zen mundu honen zaletasuna. Ez dakit, azalpenik edo geroz eta jende gehiago tatuatzen da, ez da, horrokorrean? Nik uste dut, gero eta jende gehiago tatuatzen dela, eta batez ere sare sozialen bidez. Azkenean internet leku guztitara iristea, orduan informazio gehiago daukagu. Oin dela 20 bat urte, etzen nahin nabarmena tatuajea. Oaindik zekan estigma moduko hori, beti herri tributan, baita eskamotzekin, presoak, edo beste rollo militar, kutsu horrek biltzen ziren, edo bestela marinelak. Azkenean bai sozializatu dela, eta publikoa egin dela. Ja artizautza bezala lantzen da, ez dauka kontzeptu hori. Eta nola hasten da prozesua hasieratik? Pertsona bezero batek deituko edo idatziko dizuet mezu bat, eta tatuatu nahi dut hori edo badut ideia bat buruan? Gu hasteko beti saiatzen gara bezero laguntzen, buruan daukanari forma egokiena edo luzaroan hobeto iraungo duen emaitza izateko. Eta gero horretatik, arekin nintzen egiten dugu, ikuste dugu pixkat neurrian nola duan, ze lekutarako behar duen, eta diseinu bat prestate dugu. Eta gero elkarrekin egiten duzuen bidean, amaitu arte, hemen bezala. Gero parte erraza haientzat, eta zaila guretzat. Alderantziz, ez dakit. Ni errazago iruditzen zaitola botatzea eta aguantatzea. Eta gustora, ez? Egiten duzu, espero ez dakit. Oso gustora. Bai, ez da? Bai, oso gustora. Azkenean jendeari betirako ari zerbait markatzen da, txoko bat ustea zuretzako azal horretan, ez dakit. Ez, zurekin eramaten zaituzte apur batean. Beti, hori politia. Begira, zein izan da tatuatu zenun tatuajerik bitxiena? Bitxiena, zun eta zeinek ikustuen bitxia izango da, ez? Oso subjetiboa da, Kurioso iruditu zitzaidan, emakume bat etorri zala eta jarri zuela bere senarraren izena, da esate zuen 40 urte baino helduagoa zanean eskondu zela. Bestela 19 urtekin ez ziola erakutsi nahi ezartzen ikazte gordik eta gero etortzeko, eta hortik hilabetera etorri zen beste bat eskatzera. Da zeskan 17 urte ez. Oso jatorra, gero beste bat, danetik ikonda. Hori da, imaginatzen dut. Neska bat jarri zuen, pídeme lo que quieras, amen. Kuriosoa. Ados. Eta luzeena? Luzeena. Zenbat ordu eman? Bueno, mutiko honekin egun terdi dela matzat, da normalean igual 2 egun jarraian egin aldira. Bestela ja azala... Bai, ezin da, astea sendatzen, da lan egiten baldin moduzu gainean, edo urarekin puzutzea eta izorratu daiteke. Bai. Eta mundu hori, ez dakit nola ikusten duzu etorkizunari begira? Etorkizunari begira? Dela areagotzen edo? Ez, dana bezala, nik uste dut orain boom honen ondoren izangoela zabai aukituela, da hemendik geratuko dela pixka eta fingatuta. Estatu mailan uste dut nahi dutela regularizazio bat egin, eta Europa mailan ere bai ari dira gauzak egiten, eta orduan pixkat beste gremio bat bezala landuko da. Orain arte beti nola kutsu underground hori zeukan, beti geratu da pixkat margenean. Azken bien artea da, eta artea... Bai, berez, arte baino, nik uste dut artean egin behar duzula zerbait eragin gizarteagoan. Orduan hau artizautza da. Ados, artizagoa gustatzen zait. Bai, azkenean artizagoa gara, bakoitzai gauza ez dakit.
norbanakoak eraman behar duen gauza bat eramango digu eta ez dago besterik. Antzeko horik bai azkenean estilo markatzea galako, baina guztiak dira ezberdinak eta guztiak ezberdinak daukate. Bai, guztiz. Ederki. Bueno, otziko zaituztet lanean, ze, zentratu behar zara. Bale, ba. Eskerrik asko. Mila esker. Azken geltokia gurekin. Arrotxapearagoaz, zizurko batekin geratu garelako. Baina ziur nago ikusi duzuela nonbait Iruñerrian. Musikaz arituko gara, baina baita ere dantzaz. Berak ez baitute euskaltzen. Kaixo, Txina? Kaixo. Zer moduz? Ongi? Ongi? Hemen gaude. Gustora? Hemen zure estudioan, ezta? Estudioan, bai. Non gaude, Rotxapean? Rotxapean. Hau da zure estudioa, hemen ikusten dugu pintxatzen duzula, viniloak hemen dituzu. Viniloak hemen, bai, musika beltza eta elektronikoa. Bale. Ta jazz, musika funk, afrobeat, ta Fela Kuti, por ejemplo. Denetarik, dago denetarik. Baina, zu zer zara artista bat, ze ez soilik musika, dantza ere, bai? Bai. Dantza, kontatu pixkat dantzaren historia. Dantzan Iruñetik, kalean Golem. Bai? Donibane auzoan. Donibane auzoa, bai. Txikitatik, ja, dantzatzen egunero kalean horrela. Hori da, bai. Baina ikasi duzu autodidaktoa, horrela zu bakarrik. Bai, autodidakta. Baina, elkarrekin... Bai, elkarrekin. Iñaki Zelaya, era compañero de danzas desde muy chiquitín. Bai, txikitatik, bai. Gero pixkanaka hasi zineten... Bai, pixkanaka eta pixkanaka. Bai. Horrela, fuimos como cogiendo camino a Donosti. Osa, Iruñetik Donostira? Bai, Iruñetik Donostira. Zertako Etiboa, Arison System. Ostia, Bai, esa persona... Talde oso onak. Bai, zona. Esa persona oso importantea da, no? Bai, musikaria. Eta Arison System como Arri, no? Arri eta Dijev. La música beltza junto con Txalapartariz de Donosti, así. Osa, fusioa, bai, fusiona, bertsolari, eta hip-hopa, euskaraz, eta breakdance. Hau zer super momentuan zen oso modernoa, ez? Nahasketa hori, fusio hori, txalaparta, euskal musika, hip-hopa, justo hip-hop etorri zen estatu batuetatik, ez? Euskal Herrira. Bai, 2003 eta hasta 2008 se fue como juntando más gente, ¿no? Bai, hasi zen pixkat handitzen mugimendua. Bai, de Bizkaia, Barakaldua, ejemplo, ¿no? De ehunde hogeita bat kriu, hip-hop euskaraz, oso importantea da, no? Eta gero, pues, se va uniendo, ¿no? Desde Gasteiz, de Código Norte... Osa, pixkat Euskal Herriko hiri guztietatik mugimendua hasi zen handitzen eta handitzen. Eta zergatik zuri gustatzen zaizun musika beltza? Musika beltza? Bai. Bai, todo. O sea, de música reggae, música afrobeat, más de Fela Kuti, Fela Keita, Fela Kuti, o sea, todo lo que es música así un poco reggae. Bai. Eta gero boom bap, o sea, música Sound System. Música más daba. Ez da, por ejemplo, hemen, da Gorka Zuaia. Hau zer da? Bai, txako vinilo LP. Gorka Zuaia, eta gero, desde... Polita da. Bai, Irunetik, Sound System. Bai, hauek, haiekin bat ere zuk pentsatzen duzu. Bai. Sí. Eta orain, ez dakit, 2022an, musika hip-hop nolakoa da Iruñean? Osa, badago mugimendu, ez? Bai, raperos de Maús, míticos, ¿no? Eta gero, pues está el Sacables, que hace más como más reggae y así, ¿no? Chaul tal. Eta gero, también está Ana Circe, que también es una referente en la música hip-hop en Iruñan. Julieta, Chula Potra, también una grande de la música. Hori da, eskerrik asko. Bai, zuri.
Bidaia Iruñetik hasten da beti, eta gaur Iruñerriari ekin diogu buelta. Erromara eramaten dituela bide guztiek esan dute? Ba hori galetu gaurko gonbidatuei, norabidea argi ezagutzen dutelata. Gora Iruñerria eta gora Nafarroa! Ezin imagina dezakezuen oraino erori nintzen. Existitzen ez den leku batean